Marrazteko erabiltzen ditugun lanabesetan, gure tresnetan egiten dituzte zuloak, eta bertara sartuta hor bizi dira. Irudimenaren eta gure munduaren arteko zubi lan hori egiten dute kokoek. Eta hemendik ja kokoen mundurantza sartu dira. Iruditu zitzaigun liburu hau zala oso aproposa, aurrek kokoak ezagutzeko eta kokoen bitartez irudimenaren mundurako bide hori ikasteko, behin kokoekin horra abiatuta, gero ja euren kabuz ere bide hori egiteko gaitasuna izateko. Denen artean, falta den koko txiki hori aurkitzeko, bildu dira. Koko, mako, maki, moko, kako, mako, koko, miko. Altxorra asko dauzkate kokoak, deskubritzeko daudenak.